naiz hitzez bakarrik ari, baita ilustrazioei buruz ere. Alde horretatik nik uste bikote zinobea sortu dutela, osatu dutela liburu egiteko orduan, eta ez da lehenengo aldia. Lehen ere elkarrekin lan egin da daude, eta nik uste horrek ematen dira lanak egiteko orduan, beste gehigarri bat edo aberasgarri bat azenen liburuan argitalpenean nabaritzen da. Liburuari buruz, nik bi gauza etorri zaizkit burura, eta da pixka bat seguramente guztiok izan dugu nahi edo fantasia edo zea badan, denborarekin jolasteko gaitasun edo almen hori izango bagendu, batez ere momentu txarretan azkar pasatzeko, momentu honetan denbora hola gelditzeko eta batzutan ere denbora hori zabaltzeko aukera izango bagendu, nahiko genuke, behin baino gehiagotan liburu honetan nolako abia puntu bat hoxe da, Nikolas, protagonista, gaina futbol partida baten gaude, futbol partida normalean lirikotasunerako, ez dut poesiarako, batzun ez gara kritikoak izan. Baina, futbolari eman diolako kutsu fantastiko eta poetiko bat, eta, denborarekin jolasten, denbora aldatu egiten da, denbora nolabait ere Nikolas protagonistak gol bat sartu nahi du, atearen aurrean jartzen da, eta txuta egiteko bitarte horretan, denbora zabaldu egiten da, edo magiko bihurtzen da, eta hor gure protagonistak nolabait ere viaje luze eta fantastiko bat egingo du esperientziaz betean. Eta gero beste nire txikitako, eta onditako fantasia batekin ere nik uste jolastu duela Patxirekin, ez da gizue txikitan jarri zizuten zuen amonak edo anak, hain geru guardakoren bat, zuek zaintzeko, ez da gitu, oraindik hor daukazuen, zuek zaintzen. Beti. Beti, eta nik ere batzutan pentsatu nahi dut medikin da hola jarri zioten ura. Eta kasu honetan, protagonistak ere badu, ez bat lau hain geru guardako viaje horretan lagunduko dutenak, zainduko dutenak, eta, beste elementu horrekin ere jolas egin du Patxik. Eta alde horretatik, nik uste aurretzat, beren iruditeria zabaltzeko, beren fantasia eta beren irudimenarekin jolasteko oso liburu aberatsa eta ezberdina.